Oidan, nire proiektuak ez du nolako zura. Eta pixkat jaiotzea, alde batetik dantza garaikidea eta ahotsa eta kantua bateratzeko asmoz, eta aldi beren inozentzian galera ikertzeko asmoz. Eta batez ere nahi izan dut lehen du ama eta alaban harremanan bitartez, ez? Eta nola alaba bezala inozentzia galtzen goazen egin, babesa galtzen eta azten aldatzean gure pertzepzioa amakiko. Eta aldi beren nola gure amadan hori ere alabadan, eta pixkat hor harreman hortan ze aldan topatu pixkat inozentzian eta babesa galera hilotuta. Abitzen naiz asko mugitzeko garaien bizkarrezurretikan, pixkatu lertuta bizkarrezurra dela gure oinarria edo gure etxea, ez? Eta babes horrekin loturan bizkarrezurra da abia puntu. Eta bizkarrezurretan bilatzen ditut bai babesten naun zutabe hoi, baina baita ere arrakalak, ez? Eta bertebran artean agertzean zulo edo koska horiek zehaldiaten eman fisikoki. Baita ere presentzia dauka hileak, hile luzea dakaten ez gaina, hasten naiz hilea bilduta, ez? Eta jolastet pixkate trentzatzeakin eta trentza desegitean ideiakin, pixkate bai haurtzaroan eta heldutzan ideia hortatik abituta, eta horrek fisikoki zaukera matezkiten. Eta gero ahotsan aldetikan, kantu mota ezberdinak abeste ditut, abeste eta adibidez sehaska kantu bat, dela momentu goxoago bat. Eta gero bai jota bat, ez dela ia oihu bat bezalakoa, ez. Eukiete bai laguntza Oian Abesga dantzari eta koreografana, lagundu ditela kanpo begiradan, eta batez ere mugimenduan eta ahotsan arteko harreman hortan. Eta gero ondare bai Mikel Kaile, aktorea dela, eta Mikelek lagundu dit gehiago pixkate alor dramaturgikon edo dauzkaten ekintzak ordenatzeko garaien, eta bar. Nik uste behin dinamoan bukatuta tokatzen zaitela agertu jan gauza guzti horiek ordenatu edo ikusi zein nahi deten gauza bakoitzakin eta bai nahi deten mendik aurraia pixkan norabide finko bat hartu, esango dugu amaierako edo desarrollo fase baten hurbiltzeko.